Ongi mi luzera. Ilaski, hausnarketatxo bat hemen gaurko saioa hasi aurretik. Mi luze saioa da parrandara joatea bezala. Taldean abiatzen gara. Bai. Denak ez dira amaieraraino heltzen, eta batzuk etxera esku gutxi bueltatzen dira. Baina oso ondo pasata, txalo bero bat! Ze hausnarketa ona? Uzi, parrandatik ere etxera buelta egin da zen da. Zera ginen, baina mi luzen damurik bat ere ez. Eneko eta initze, edo? Gustora, ez da? Bai. Parranda honetara abiatu zinatelako. A ber, ez dan bukatzen hori behintzat. Nola ba, eta gainontzeko parrandetan ez bezalaxe, zuek ona etorri, eta etxera dirua bueltan eramango duzu, ekarritakoa baino gehiago gainera, momentuz 163 euro. Ez dago gaizki. Ez dago gaizki, baditugulako pilatuak. Sokatira estuak ikusten ari gara zuekin, ea gaurko ere gaindituta finalera iristeko moduan zareten, ados? Hoi da. Animo bikote! Aurreko finalera iritsita Eneko eta Maren, Gabon. Gabon. Diretxo kurralde bai, ondala 89 euro. Zeo zer, Eneko? Prestatzeko afaritu bete edo, ja, prest? Nahikoa, ja. Hori da, 3. eguna zuentzat, ze intentziarekin, Maren? Baizea ber, zakoa iristei baukun. Ondo, gustatu zaizu ja finaletara sailkatzi. Bai. Oso ondo, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta ongi etorri, Ismen eta Irantzuri, bikote berri bat niluzen, kaixo neskak. Apa. Zer mogu zaudete? Ondo, nervioso. Urduri? Apurtzuet. Ea, Ismene, bermiotarra. Bai, bermiokue. Kostakue. Eta miluzera etortzea izan da akaso eguna betetzeko beste aukeretako bat, ze esan digute eguna utxik ez zaizula gustatzen. Zuke berri duzula planak etengabe. Demora asun gauzek udotaz. Orduen, supongo, ametik urten, eta gero donostire buelta bat ego parrandan zungo garala. Bai, Pero, ja. Etenik ez dago, Ismeneren egunerokoan. Irantzu, Mendarotik zu berriz. Ez. Barkatu, mundagatik, barkatu. Bai. Ikasten ari zarete elkarrekin dantzatalde batean ere bai, nola bai? Jan. Munduko dantzatalderik onenetaiko daten, alkartasuna dantzataldeko kide bizek. Bai. Txalo beroa, bere, Izmen, hemen dantzatalde jarri behar dugulako horre, goizen. Bueno, esan duguna, Bermio eta Mundeka ustez, ez dago filinik, baina horiek erakutsiko da bie, zelan baietz eta zeman maite garan, seguro baietz. Eta dantzakideak izate hori ere, seguruenik nabarituko da, proben koordinazioan, eta... Ia egize badan. Ia egize badan. Abanezkak ongi Animo bikote! Ondo, hau zabalik utzi nauzu. Parranda. Ze poetizaran. Asteragoaz! Bazen! Jokoan hasteko pareak osatzen hasiko gara. Eneko hainitze, zeirri berre derra, eta gainera basu ez, ezta? Bai. Leku hartzen, oso ondo. Bueno, zorionez Euskal Herrian kulturgune eredu zoragarriak eta bereziak ditugu. Ia bakoitza, non dagoen, ia asmatzen dugun, guazten denpora. Faktoria. Bilbo. Astra. Gernika. Oso ondo, Eneko. Kartzela zaharra. Iruñea. Zizpa. Bayona. Bale. Faktoria. Iruñea. Kontuz. Bira. Iruñea. Lau akats! Leku ederrak direlako denak ere, bira Bilbon. Goxoa, gertukoa, Zizpa, Baionan. Begira, besteak beste berritxarrakek kantu batean, aipatzen duelako, eta ezaguna. Laba, Iruñean, erdiguneko alako zentro interesgarri bat, Astra mitikoa Gernikan, Kartzela zaharra Bergaran, garai batean kartzela izan zelako, eta Faktoria Laudion eta lau akatsekin punturik ez bat ere. Lastima. Bueno, hasiera, gertatzen dira honelakoak. Eneko Maren zeuen txanda orain, nordu Maira? Maren. Maren, oso ondo. Euskarazko argitalpenekin egingo dugu jolas, Eneko. Alde baten argitalpenak, eta asmatu beharko dugu zenbatero argitaratzen diren. Ea zortea dauen, guazten denpora. Egunkaria. Berria. Astekaria. Argia. Oso ondo. Hilabetekaria. Jakin. 2 hilabetekaria. Jakin. 3 hilabetekaria. Aizu.
Jakatx. 6 hilabetekaria. Aizu. Kontuz. Sakatu. Hilabetekaria. Eluia. Eta sartu? Azkena okerra izan da, baina denboraz kanpo, beraz ez dituzuen lau akats bete, berriarekin ondo hasi gara egunkaria baita noski, astekaria argia, hilabetekaria eta hau falta ditza egun aizu, aekak Geratzen zen bakarra. argitaratzen duena hori da, 6 hilabetekaria berriz Fontes Linguae Basconum izenekoa, ikerketa filologikoak eta argitaratzen dituena, 3 hilabetekaria da Eluiar, zientzia divulgazioan ari dena, eta 2 hilabetekaria Jakin, eta zuek 3 jakinda, 30 puntu! Esan digute, gure neskek kresaltxue kartzera etorri direla miluzera. Izmen irantzun ordu maira? Neu. Hartu leko mesedez. Izmen egin beharrekoa itxasoari askotan kantatu zaio, marinelei, marei eta horreri guztiari. Bai asmatzen dugun, ze taldek abestutako kantuak diren. Guazen denpera. Kentzazpi, itxasoa gara. Erto. Sorotan bele. Boga, boga. Ez? Mikel Urdangarin. Boga, boga. Ez? Izaro. Zure Espainien itxasoan. Oson dau. Olat Salvador. Ahotsari. Berto. Mikel Urdangarin. Marinelaren zain. Ez? Kontuz? Sorotan bele. Marinelaren zain. Bai. Delirium Tremens. Oson dau. Delirium Tremens eta Boga Boga. Bertsio rockero famatuan, garai batean, bereziki noski horregatik izango da. Gainontzean ondo, Kentzazpiren itxasoa gara, Jon Maiaren hitzekin, Sorotan bele eta Zerdu, ene alaba, bakarrik geratzen, ari naiz, ondo erantzun duzu. Bai. Mikel Urdangarin, oraindik goiz da, Izaro zure Espainian itxasoan, eta Olat Salvador ahots ari denera lau, oso ondo, 40 puntu! Usain zaidalako, abestea, idazki Gizona bere bakardadean, poesia egiten duzunetik, Egia da. utzi komedia, ez Bai, egin ezta? bakarrizketak. Hasiko naiz poesia egiten. Bai. Hori behar du Euskal Herriak. Bai, poeta bazara, bai. Behar du Euskal Herriak igual isil-isilik egotea, isil-isilik eneko eta initze markagailu ere alaxe daukagulako, puntuak pilatzen astea komeni zaigu, hortarako eneko joango da Maira noski, ea ba, Bizkor, demorarik bat ere galdu gabe, lau kontzeptuak asmatzen ditugun. Hortxe denak, demora. Pertsona bat. Irakaslea. Idazlea, irakurlea. Venga, bero. Ez dakit, irakurlea ez, izlaria. Surflaria. Bero. Kitesurf. Bero. Kitesurf, windsurf. Bale? Ahí. Ea marrazten. Euskal Herrian, iparraldea, muga, Ipirineoak. Hain. Kalamuga. Sua, Bale? egurra, enborra, Gertu, txinparta, sua, kea, subajua, gaztainak erre, sutondoa, Gaztaina ez. zaitxotxak. Ikatza. Txondorra falta, ondo. Ikatza. Bale. Ikatzak. Zakigu marraztutakoa olentzera otezen edo tasio. Ja. Oskalo, ikazkinen bat bai behintzat ez da? Ondo, baina badaukan gogoa bebai amezketara faltzen joateko, tomatez gain porrorik ez dela faltako, badakidalako. Bi, osondo 40 puntu! Txiste bat, barne txiste bat, miluzekue. Noski. Aurreko gunin ez ikusi? Ikusi. Ikusi beti. Segida bata, ondo. Ikusi beti aldela. Ea lau kontzeptuak ikusi eta ikustarazten ditugun, eneko eta Maren joango da Maira. Ondo? Ea ba, eneko ere erne, lau kontzeptuak asmatuta, puntu batzuek kalterik ez digute egingota. Hortxe denak prest, denbora.
Esei. Etzan, olatue, Zertan ari da, neko? paso, alda. Ea marrazen. Lurre, animali bat, sandwiche, Bero, bokata, etakoa, bota, bota. Venga, bero. bokadillo, sandwiche, Bota gehiago. gatza, azukrea, Ez. Ez. Eneko zeo zer esan zeupe lagundu behar zu, Ea marrazkia, gertu ginen eta? hamburguesa, Ez. Venga, bero. Beste zeo zer. Tankerakoak bota. bokadilloa, sandwiche, Ez. hamburguesa, Kebaba. Kebapa. zer? Kebapa. Ze Kebapa ona. zen. Parrandatik bueltan batez ere. Bueno, eta aurretik ere bai. Beti. Ataunen taloak eta gehiago. Hoi ba. Bai, ez da. Ataungo kebab gilerik ez dugu ikusi horrendik ere. Aterako da hori ere, seguro. Oraindik ez. Talo gileko. Ba, ez dugu asmatu. Punturik ez. Punturi bat ere ez. Lastima. Ismene, irantzu. Ez gara gaizki hasi, Ia. Orain, puntu batzuk eixiago bilduko bagenitu. Dantzan eta bai biok, imintzioko trebea zein da bereziki? Noiz dugu nahi, bai, trebi ez taipa. Bueno, orain txekusiko dugu Ismene, hartu leku alasai. Izango da. Trebeziaren bat edo beste imintzioka ez bada marrazten. Edo bietan, aldela noski. Prest, Debora. Gorilie, tximinue, sumo. Oso ondo. Aukeratu bat? Ez, beste bat? Marrazen hasiko gara orduan. Aukeratu bat. Sakatu. Kroketa bat. Ego, xoa. Katue, azerize. Zaguzarra. Vale. Ai! Mintzioka. Zugie, zugandile, txikitzu haue, Ez, unzangue. ez, ondo irakurri. Ondo irakurri. Marrazen orduan. Venga. Egin edo zer. Sartena, kasuelie, zukalkize, patatie. Sartena da, zukaldien, gizaue, Venga, beste zeo Zer zer da hori? esmene harin. pastela, tartie. Zer da hori? Berakatza. Euskara iritsi, ez dugu marraztu, ez? Bai. Zezarea zen, ez zizarea. Bai, zizarea irakurri dut. Bai, askotan, esan dagoa, ondo irakurtzea ere komeni delako. Baratxuria, marrazen ez da errazen akaso Ismene? Ez dakit, ez da izerri nahi nintzen. Pure bat edo ez da izerri nahi nintzen. Ondo, bi, momentuz berrogei puntu, oso markagailura gehitzeko. Eta hitz eskutua. Badu, Banoa, Hainitzek esan du, esaten ditu, banoa, banu, Hau painitz. Banu, asmatzeko, eneko asmatzeko gogoa daukateta. Prest, hortxe ditugu hitzak, guazten denpora. Adam, Eba, biak, bikotea, tokia, pasa. pasa. Oso ondo, Hainitzen? Olioa, Ospina, Bale. eguzkia, ilargia, euria, lainoa, koloreak, beltzak, zazpi, hilabeteak, pasa. Azukrea, gatza, light, zero, pasa. Bideoak, grabatu, interneten, igo, kanala, YouTube, bai. Hainitzea ondo, oso ondo. Oso. Pistak oso. Hainitzea momento eneko baino. Ai.
Tarteka tokatzen delako. Zerbaitetan izan beharko tobe. Ostadarra, ez dugu ikusi, bere zazpi koloreta guzti. Oso ondo esan duelako, bai. Laita azukrea sakarina ere. Paradisua bebai edan eta, eba. Zari sakarina galtzen ari ote den dena den? Espaldi ez dut inguruan. Ez digu importa. Ez digu importa. Ez digu importa. Importa duena da, bi zuzen erantzu dituzela, 40 puntu. Sakarinaren biziraupenak ez digu importa. Euskararenak bai, etorra gauzek. Sakarina desagertu da ella. Bai, bueno. Utikan sakarina. Ez digu importa. Kanpora. Ondo, eneko maren, zeuen txanda hitz eskuturako, norduen? Nik. Bartu lekue eta iaz matze ditugun, momentuz atzetik, guazen, asma ditzagun, badatoz, denpora. Pasa. Pirulina, Jateko. ipuñetan, Pasa. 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 Zaharrek, Jubilazioa. hor dirue, Pentsioa. Osondo. pasa. Insultok, Hitzek. momentue, Aserrea. jo, Eztabaida. antzekoa, Burruka. antzekoa, Pikea. Itzaka! Hartu lekuen? Jota, gero Marenek emandakoa pirulina oso piztana Zorgina, zen. pirulina. Erratza gainean. Claro. Ez, ataumen... Nik ez dakit ez errumien kontu natau, bai? Baina hori bai. Zona zan. Bueno, erratza gainean azkenean bat ekarri duzu eta 20 puntu bikote. Ida. Bueno, bai, badakit. Me kontu ez badakit. Bai. Izmene, irantzun nordu maira. Neu. Bale, izmene garrantzitsua bertan agertzen den berba. Behar dugula. Sinonimorik ez. Vale. Eta ia sorti dagoen neskak, guazen, denpora. Naturan, Arbolak. lorie, Erlie. zuaitza, Ostue. paso. Jateko, Bokadillo. Julio, Gomiolak. beste Gozokiak. Bai? No. ipurdize, Puzkerra. goizen, Bizkarra. bi, Paso. paso. Aulkize, Desarri. bestie, Altza. paso. Frantzia, Iparralde. Hartu leku irantzun? Bueno, sostenak edo, titi batzuk ies egin digute, Titiak. Paris izkara iritsi. Ipurdi gainean aritzen bilata, titiak oraxea gore badudenez. Eta gozokiak, han Bermeo mundaka inguruan Julio saltzen ditu orduan. bai, denda baten, bai. Nola du izena dendak? Julio. Julio. Ez, izena beste bat, bai, eguk haulan deitzen. Julio gozokiak, ze ondo, Bai. gozo, bat erantzun duzu eta 20 puntu zuentzat. Zerra, gure sasoien Carmen da. Begira, Ederrota, bitoin Oh. Julio, ederto. Markagailuak ikusiko ditugu, tribuaren berbetara joan aurretik. 80 puntu daudea mezketan pilatuta. Atzagun egia zabalen 50, Bermia mundeka 9 puntu. Tribuaren berbak. Eta iaia berdinketa markagailuetan. Eneko hainitze, guazen, lehenengoarekin. Sorte hon, denpora. Eiakulatu. Molokotegin. Eiakulatu. soleitu, Neko? Eneko, eiakulatu. Eskapatu. Gizon ergela motela, zuberoan. Asmuluza. Berritxua, aezkoan. Barda. Eiakulatu. eskapatu, Gizon ergela motela, zuberoan. asmuluza, Berritxua, aezkoan. Bota? zardoki merkea, Zurezko zango luzeak, hankapaloak Gernikan. trikimakoak, Joan den gauean, erronkarin. Oso, no! Maren, zoragarri, martxa hartuta ja. Ia punturik bat ere etzegu eskapatu baizu. Beste adiera bat ikasita hor. 4 zuzen erantzun da, 40 puntu! Bueno, zehaztu alda. Bai, Eskapatu ez beti. gau, noski. Zehaztu alda, baina bueno. Eneko maren, bigarrena, iazten. Eskapatzen? Hori da. Guazen eneko, denpora. Atsegina.
Usua. Atsegina. Xala. Gurpila, ultzaman. Zirrildea. Tximeleta, ataunen. Usua. Atsegina. Sala. Gurpila, ultzaman. Zirrildea. Tximeleta, ataunen. Zapitza bola. Atsegina. Sala. Gurpila, ultzaman. Zirrildea. Tximeleta, ataunen. Abekatua. Kanpin denda. Usua. Atsegina. Xala. Gurpila, ultzaman. Zirrildea. Tximeleta, ataunen. Abekatua. Kanpin denda. Zapitza bola. Polita zen, Izena, bai. Zapitxa bola. 3 segundutan montatzen dena ere, zapitxa bola data. 3 zuzen erantzun da Enekok, 30 puntu zuentzat. Izmena irantzu 3. tabla. Izmena ez eugaz hasi, iausten diogun, Guazen, denpora. Pertsona fidagaitza Bermeon. Pikuteroa. Pertsona fidagaitza Bermeon. Kerker. Eneko? Pertsona fidagaitza Bermeon. Sartena. Itxaron, oñatin. Taixo. Salatari malataria Bergaran. Pikuteroa. Jan, Mailabian. Hausnarregin. Zuzen, Ilaran, Zaraitzun. Kerker. Artaburua Gipuzkoan. Zokormazoa. Amona, Mantangorria, Orexan. Katxalin potxolina. Aupa! Hau da, erakustaldia. Bueno, eta aurretik gertatu dena. Bermeo eta ingurutako bi lehiakidek. Sartena, ez duzu erabiltzen zuek? Ez? Sartena zue bai. Bai, ez da, azkenean amezketarrak sartenari heldu eta taula oso osatuta 100 puntu bikote! Marta Gallua kanela geratu zaizkigu 210 puntu bildu dituzte amezketan. Ataun Miria Zabalek 80 puntu. Bermea mundakan 100 puntu. Eneko Tamaren bukatu dela izue. Berriz ere pixukidearen gana, itzultzeko momentua. Zer sentsazio Eneko? Guztua, inbarreko egin da. Bai? Final batera ere iritsitaretelako, Bueno, Maren? saio asko da, Bai. Maren? Pozik. Eta 189 euro, badituzu egia irabazita. Afaritxo baten kontua aipatu Eta delako. gonbidatuta gauz. Gonbidatuta. Bai, kroketak eta patatak. Hori da, patatak ilaskirentzat, kroketak niretzat. Bai. Eta gero, ostegun gaua dela aprobetxatuz. Hoi da. Beste patatare emate edo bilduko dugu. Neko, Maren, sorte asko, kasetaritza ikasten? Bai. Maren zu? Hizkuntza modernok. Ba, sorte honon lehenengo urtean zaudetelako. Bai. Eskerrik asko, Miluze etortzi erren. Zuei. Zoriontsu izan, gero arte. Eskerronekoak ere bagara euskaldunok. Ia ba. Ilaski ez da, badukagu joera hori norbaitek euskaraz lehen hitza egindakoan eta eskerroneko Bai, eta emozionatuta agertzekoak. egiten gara, bai. Emozionatu askotan azkarregi ere bai, eta horixe pasatzaio gure lankide bati, Euskadi Irratiko lankide bati, Lander Eizagirreri, hain zuzen, trafikoa kudeatzeko aplikazio bat eta MiDGT izenekoa deskargatu zuelako aplikazioa, eta aukeren artean topatu zuen, jabetu zen, euskarazko aukera ere bazetorrela. Orain, nola etorri, barkatu ikusten zelako baimena jarri hartzuen lekuan, landak jartzen zuen, eremu jarri hartzuen lekuan, orduan, eskerra honekoak bai, baina aldi berean, nasgarria diren kontu hauekin, kritiko ere agertzen gara. Eta honek ez du balio puntuak entzek aurreri? Edo eurek zuei kendu eta balantzien jarri edo lako zer? Edo sikiera guri eman batzuko paritan, zekero, egia da, urtebetetze data ere galdetzen dutela aplikazioan, akaso izango da hortarako? Urtebetetze data sartu eta zure urtebetetze egunean, taka, puntu batzuk opari. Bazpa, probatu. Hori da ber betaurrekoak erabiltzen mason jakiteko. Seguro baietz. Bialdu, honelakoak zuek ere seguru, aurkitza dituzuela, eta gustora erakutsiko ditugu. Bale, bigarren fasera iritsi gara, eneko hainitza zen moduz? Ondo. Leku hartuta, ja. Ondo, bai. Larri biligea. Bizilagun barriekin, orain. Bai. Izbenete irantzu, zelkatu gara? Bai. Ondo, posik? Eskak? Ederto. Eta bueno, soka tirarako badakizu soka luzatu egin berri izaten dela, eta hortarako lehenbiziko ariketa definizioena guk. Definizio irakurri, zuek kontzeptu asmatu, izki batzuk lagun dituzuela, erne irakurri denak, enako zurekin hasita. Bai. Ea ba, denbora. Trenbidai bat egin nahi izanez gero, erosi beharko duzuna. Txartela. Bai, futbolean epaileak aterako dizun txartela, Horia. edo, Gorria. oso ondo, Marigorringoen puntu beltz kopurua. Bota, kopurua?
Kopuru, hori da? Zazpi. Hori da, oso ondo. Kentzazpi taldeak zuretzat gauero lapurtuko lukeena. Ilargia. Oso ondo. Batzuk, ilargiaren arabera mozten dutena. Ilea. Ikain. Artilezko galtzerdi batzuek sortzen dutena. Galtzerdi hauek. Azkura. Azkurea. Azkurea, oso ondo. Azukrea gustuko duena. Gozozalea. Bikain. Gozoaren antonimoa. Mikatza. Garratza den hori koloreko fruitua. Mingo... Hori koloreko fruitua? Limoia. Garbidatua frutata. Tomatea, esabartzen. Oso ondo, sortzi hau pasue, klaro, puntu. Ai, David Zerra, betik ez dena zer miluzen ez esan ezetz. Bale, Marigorringo batek 7 puntu. Bai, enekin. Ze politzen eupez? Asko enezik ezten, Neko, jabaduko beste datu bat, Azkenan ez baita zakua irabaztea edo. Ez. Jakituria. Da bizitza. Goikoz, zaku hau bete. Zatekako aia beste ba. Baina puntuak ere behar ditugu. Ismen eta irantzu. Bai. Bai, Ismen zurekin hasi da. Zenbat definizio osatzen ditugun. Lehenbizikoa, denbora. Zure jaiotegunaren urtemuga. Urte betetzea. Bai. EITB-ren urte kopurua. 40. Oso ondo. Beste 40 urtean, irratsaioko aurkezlearen abizena. Euskadi irratian. Bai? Bai? Etxe sortu, Manu. Larumat gauetan etxean gelditzen ez dakiena. Festa zalea. Bai. Festei hasiera emateko botatzen den zuziria. Txupinazoa. Ondo. Txupinazoa botatzen den eraikina. Udaletzea. Ondo. Udaleko ordezkariak aukeratzeko egiten diren botazioak. Hauteskundeak. Zuzen. Hauteskundeak hitzak dituen izki kopurua. 13. 13, hori da. 13 zenbakia maien kulturan zena. Maien kulturan, 13 da... Sakratua. Oso ondo, neskak. Festa zela eta batek leztiri begiratuta bat. Bueno, karo. Ederto, zazpi, neskak bikain juro eta markuntu. Ondo, eroglifikoen nunea iritsi da. Eneko eta initze, zeuek jolas egin eta Euskal Herrian, jolas egiten eta asmatzen. Eroglio zelan dau? Eroglio... Itzein dozu berarekin? Abizena, zuzait, Tarkovic, ez, eroglio... Karnovic. Ondo ari da, Ondo dabil. Geroz eta finago gainera, fansak dituenetik gainera. Zuk harreman zuzena daukazu berarekin, nik ez dudalako ikusten gaindik. Baina kaiola batean daukagu sartuta. Oso ondo. Baten diogu tarteka, eroglio, venga, sortu beste bat. Jan hori bet. Venga, sortu. Bale, badakaz gaur bebai, ia asmatzea ditugun, beste 6 ditugu eta prest. Lehenengoa, zeuentzat, eneko egitze denpora. Presaka pasada. Zer du? Korri. Katxiki. Kaka gurea. Kaka. Bika. Presaka pasada. Zer du? Korrika. Txikia ez. Korrika. Ka bai. Ka handi. Ka desberdin. Haundi edo? Txikika. Haundi edo? Harineketan. Ez. Letretan, maiuskula, larria. Letra larria da. Kakalarriak. Ka eta kalarria ikusten genuen. Biak ikusten genituen. Presaka, kakalarrez gauz etxarra da, Oso. Ez zait, askorik gertatzen, baina presaka pasatzeko kakalarriarekin. Hemen pasillotan da ikusten da tarteka. Bai. Hala, egira. Lanean eta jendea lasai, baina batean. Hori da presa hori. Bigarren eroglifikoa, guazen, denpara. Non duzu afaria? Beran. Oso ondo. Grafiko bat ikusten genuen, grafikoaren norabidea. Bera, eta beran. Erto? Leku ederra, bera, afaltzeko. Zukatanik afaldu gendun beran, gogoratzen zara? San Juan batzutan? Bai, saio bat, baina izan zen afaria, lanaurreko afaria, lanostekoak hobeak izaten dira. Ja, ez dena izu da. Egingo du, beste bat. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Asmatzen ez baduzu lanean jarriko da. Jon. Bai? Bomboa, zer da, Bomboa, ez? Jon. Zer da? Txindata, bomboa. Ez? Jon. Dan. Bai? Jon Dan. Ez, eneko? Jon Jo. Jon? Jon Jon Josak. Jon. Gong? Esan duzu? Eneko? Gong esan zu? Jon Jo. Ez, bale.
Gong zalako. Gong. Gure John Gong. Da, ez duzu, aipatu izan dugu, John Gong, horren zuten da bat. Gonga gertzen Denbora da hau bien. dagoan. Enun beñatu. Entzuten da, eta bera da, bueno, Eroglio Karnovich gure lankidea den bezala, John Gong ere gure lankidea, bera jotzen du gonga. Eta gustora jodu gonga, John Gongek kasu honetan ere, tamalez ordurako asmatu gabea zenuten, beraz bakarrerekin 30 puntu zuentzat. Eneko ez daukazu bere berri, oso lehiakide formala zaralako. Eta ez dizkiozulako gauzak egiten John Gongi bestela, jan ibiltzen da gongak emoten. Genio bizia dauka. Ondo, eneko ez du bere berri, hobeto. Hola nobeto, Alkarren barri eukibarik. John Gong ez da batzutan lagunon eta. Izmen irantzu, eroglifikoen txanda. Zelan, etxetik eta? Praktike du, bai. Eta? Nahiko ondo. Horrible gara. Bai, ez dut gure esan ondo, zehantzepe. Esan. Badute lehiakide asko joera hori beti apale egizatekoak eta esan. Oso ona gara. Ez daitzeitzik ezagoten ondo. Gero, 3 asmatu. Ian eskak lortzen duen, bale? Venga, lehenengue, denpora. Animalia basati asko ikusiko dituzu? Ian. Minus ez. Kenian. Oso ondo. Minus ez, ken, esateko bezera bat, ken, eta i abaten, Kenian, udan egon ginen. Kenian, zoragarria da lekua. Bale, bigarren eroglifikoa, denpora. Non hartzen du atxeden? Txaletan. Txaleta? Txaletean. Bai, hori bai. Txala eta etean, txaletean. Oso ondo. Izagia da, etxean atxeden hartu zenezake, baina txalet batean. Ondo. Eta ete? Baita ere. Eteri buruz zerra zan? Oso polita dela. Maite dugula, ete? Bueno, oso polita pelikula, bera ez hainbeste akaso. Bueno, bera be, bai. Bere modura. Bai. Neskak bitik bi, irutik iru, denpora. Lasai motel. Roma? Bale, segi irakurtzen? Koliseu, A ber, zuten. Koliseue. Ez da, Roma. Bai. Roma. Bale, irakurri? Roma. Roma bai, baderantzuna ez dati? Roma, ekenduta Roma. Berekin broma, eta agertu zaigu ikurrau zen. Zenaren ikurra. Broma zen, lasai moten. Broma zen. Oso zen egotea tarteka, komeni delako. Gala zizarete, baina lo hartu gabe. 2 zuzen erantzun da, 60 puntu neskak. Ondo. Zen eta arnasak etorre gauzek. Bai, noski. Agitazioa eta beste, arnasa hartu, arnasa bota. Orain, ez da zen momentu bat hau. Esaldi bihurriena baizik. Estresak gora egiten du, baina ea puntuek ere bide beretik gora egiten duten. Eneko hainitze, jo prest? Bai. Guazen ba, denbora. Perurenak. Beste bat? Arri jasutzailea. Ez? Bizkarrean. Beste bat? Arri. Beste bat? Handiagoa Beste da. bat? Darama. Beste bat? Da. Ez? Ez. Ez. Ez da arri jasutzailea. Ez da arri jasotzailea. Baina perurenak. Baina arri handiagoa darama bizkarrean. Darama bizkarrean, zer da? Wow! Ondo? Eneko, esprintetan ze moduz moldatzen zara? Esprintetan eta ze moduz moldatzen zara? Bueno, lehen hobeto, normalan bezala, baina, bueno, ondo. Baina bazinen esprintena, ez iraupen luzie edo zelan. Oain azken aldi gero peluzea gehiago. Ondo. Baina, bueno, ondo. Mantentzen zu, Espringen kontua, Berton. Kontatu dit lagun batek, ja miluzen agertzen direnetik ezagunak ere badira. Ja, kotilleu azten da Euskal Herrian, bai? 15 kilometroko lasterketa batean Eneko ikusi zutela oso bizi, 15 kilometro ez da esprina, baina horre ondo. Ea ba, hau ere lasterketa luzea baita esaldi bihurriena, beste 3 aurretik. Bokalak. Sukaldaria ere. Sukaldaria ere. Ez da. Baina. Txikia. Izan. Ez? Izan gero. Txikia. Zenean. Lapiko. Batera. Erori. Erori zen. Hau batzuek. Berton. Arrasto zona gainera. Zergatik lagun detektibiek? Ez, lagun korrikalariak. Eta korrikalarien artean gainera, pero inbidi asko, Eneko? Bada hau, bai, hor. Bueno, ni nirekin konformatzen naiz. Bai. Ja, gero entzun egin behar. Momentu zeso ondo, inbidiarik bat ere ez. Oida. 3. Denbora. Soldadua. Ez. Den. Ez, soldadua, ez. Ez izan. Ez izan. Arren. Erromatarren. Kontra. Eunka. Erromatarren. Kontra. Borrokatu.
Borrokatu. Tu ere. Borrokatu du. Eta irabazi. Eta baita irabazi ere. Bale, arrastu jaso dugu, punturik ez. Gertu ginen. Oso ondo, Laukotea borro ditzeko. Oso ondo, zabiltzate. Bale. Azkena ere, ondo datorren, ados? Bai. Denbora. Haundia eta indartsua bada ere. Indartsua bada ere. Asko maite du. Bere txakur. Zuri. Txikia. Txikia. Erakusta dira, segura. Bai, segundu bat abitzik eta izkigu sartu laurak, baina hiru, bai, hiru asmatu eta 80 puntu, zuen markagailura. Eta arrastuak diote, ez da harri jasotzaile, baina perurenak baino harria handiagoa darama bizkarrean, sukaldaria ere ez da, baina txikia zenean lapiko bat ere hori zen, handia eta indartsua bada ere, asko maite du bere txakur zuri txikia. Nor da? Obelix. Obelix, ikus dezagun. Obelix! Komodina! Ederto! Obelix. Eta idefix. Oso zalea ginen, umetan, Ni ez horren beste. Iragutzen dituen. Oso ondo. Abenturak eta Izmene irantzu, zuek, Asterix Obelix zaleak? Bueno, no noiz irakurritze. Aukera nahiago puntuak eta komodina, ez da? Bai. Zu bazara pentsatzen nabil, beste lareun kilo eta Obelix izateko baliako zenuke? Beste lareun, altuera badaukat. Bai, beste lareun. Indarra ere, arek indarra sekulako zuela, Jo bai, Bai. Inauterietarako. Begira, Ona zuretzat. apuntatuta, Venga, vale. mozorro hori, bai, zegia Asterixena, komplikatuko zaidala, komplikatuko zaidala. Izmen eta irantzu, biok prest? Bai. Baduz esaliak eta, Lehenbizikoa, denbora. Goizean, Ez, Badute, ez, eguna, ez, goiz. ez. batzuek hartzen dute, Batzuek, ezin dute. hau, Ez, batzuek ezin dute. Goiza, Ez. goiz, hasi. Ez. Eguna, goiz, hasi. Ez, batzuek ezin dute eguna. Hasi, batzuk ezin dute. Egun hasi, Beste batzuek ezin dute bukatu, hori ere gertatzen da. Bueno, lehenengo beti da berotzeko, Ia. Bai. Berotu garaia orduan, Bai. badator bigarrena. Denbora. Naiz Naiz eta eta kalambrea. Naiz eta. Kalambrea. Ezaka. Ezake? Ku. Ezaku? Kili. Ah, no, ke? Ezake? Ezaki? Ko. Naiz eta ko. Kolombiarrak. Kolombiarrak. Filma. Ez da fi? Fama. Fama. Handiak. Fama. Handikoa. Fama. Fama. Fama ona. Bueno, Kolombiarrak fama ona. Zer entzuten bagabiltz, Bai. Baude, arrasto txiki batzuk badaude. Hirugarrena osorik osatzen dugun. Denbora. Gustatzen. Ez. Zaporea. Zaporea. Seguru. Zaporea. Gustatzen. Bazaizu. Ez da hori? Zaporea gustatzen. Duzula. Ez? Gehiagotan. Zaporea gustatzen. Ere. Ez. Bazaizu. Bazaizu. Ere. Gehiagotan. Seguru, gehiagotan. Seguru. Seguru, behin baino gehiagotan. Karo, bai. Arrasta oso nada. Ez dakitzik ero gogoratuko daran, neskak. Bai. Entzuten Zarete? gabiz, geuzek. Bueno, badago zerbait, Bai, zozer bai. Komeni dena den laugarrena osatzea. Ados? Batzen ma, denbora. Azukrearekin. Azukrearekin. Ala, gabe. Ala, gabe. Bakoitzak. Bakoitzak bere erara. Eskatzen. Tabernetan. Du. Tabernetan. Tabernetan, oso do! Oso ondo. Bai. Bat, osorik eta 30 puntu. Izmen eta irantzu. Arrastoak dino. Azukrearekin ala gabe, bakoitzak bere erara. Eskatzen du. Tabernetan, zer da? Kafi. Kafea ikus dezagun. Bai, oso ondo. Naiz eta Kolombiarrak famona duki, benetakoa Etiopiakoa da. Oso ondo. Eta kafea hartuta, goizean hartuko zenuten, oraindik irauten du, efektu horrek? Bueno, akaso migiluzek ere kafeina ez, baina adrenalina ekartzen duelako, ea sokatiran nabaritzen den. Enekok eta initzek 100 puntuta komodina, Izmenek eta Irantzuk 160 puntu, eta komodina hauek ere. Ba, ea zer gertatzen den, sokatirara goaz. Izme Irantzu, atzetik, baina oso alde txiki hori, ia zelan kudeatzen dugun, komodin bat ere badaukazue, beste taldeak bebai, ia zer gertatzen den, sokatiran, azteko prest? Bai. Bagoazten, denpora. Abenduko zein egunetan banatzen dira Nobel sariak. 23. 10. Zenbat abeslarik osatzen zuten ABBA taldea. 4. Oso ondo. Eneko Ainitzen, Bai.
Guazen denpora, Errusiako zein hiritan dago Hermitage museoa? Florencia. San Petersburgon, zein edari mota da IPA bat? Cerveza. Osondo. Rusiatik Italiara joan garelako. Esan aldu. Presa garitzen gara, eta sokatirako hori ere sustatzen du. Lasai. Ez da sonik bat ere ez. Bizi doata, Izmene, irantzu zuen txanda da. Neskak denpora, nork marrastu zuen Salvator Mundi munduko margolanik garestiena? Paso. Leonardo da Vinci, 6 hizkuntzatatik dator provintzia hitza. Latin. Osondo. Latinetik. Eneko hainitzen? Bai. Denpora, nola dute izen Eusko Jaurlaritzako helduentzako alfabetatze digitaleko zerbitzu publikoak? Epa. Kazetagunea, zer dira zerutik erortzen diren koskorrak? Kaskabarra. Osondo? Eta kazkabarra batera eta bestera da bilela hemen. Puntu forman gainera, bi aldetan aterki modura nahi baduzue, komodinak ere erabilgarri daude. Gogoan izan. Izmen eta irantzu. Neskak, denpora, nola du izen ITV musikako ekain perezek musikarekin egiten duen podcastak? Komedia. Lore Ostoak, nola dute izen Hego Euskal Herriko lau lurraldeek historikoki izan dituzten lege bereziek? Paso. Foruak, Portugalgo zein hiritan dago Bertran munduko liburu denda zaharrena? Komodine. Lisboan, bale. 51 puntu galdu ditugu, eta sekulako abantailea momentu zenegok eta initze dutena, 77 segundo, ariketa burutzeko. Guazen denpora, nongo euskararen erabilera neurtzen du soziolinguistika klusterrak? Komodina. Kaleko euskararen erabilera. Eta errenta hori mantentze aldera, enekok eta initzek erabili dute, edo erabaki dute, komodina segituan erabiltzea. Izmene irantzu, horrek esan nahi du. Aukera hori agortuta dagoela, eta erantzunek eta denborak aginduko duela orain. Animo beraz. Guazen eskak denpora, zenbat kuadrilatan dago banatua Araba? Paso. 7. Zein da marmitakoaren osagai nagusia? Patatie. Patatie. Atuna, hegaluzea, zein urtetatik aurrera jaiotakoek osatzen dute alfa belaunaldia? Paso. 2010, zer erabiltzen dute sorginek egan egiteko? Erratza. Bale. Eta atunik gabeko marmitakoa bezala xe triste, geratu zaigu markagailua ere, puntu sorta handia galduta, 286 alde batean, 74 puntu bestaldean. Denbora dago, dena den, eneko hainitze, eutxi puntuei. Guazen, denpora, zenbat fotograma pasatzen dira segundoko zineman mugimendua irudikatzeko? 380. 24. Sei idazle nafar izendatu dute azken euskaltzain oso. Paso. Castillo Suárez, ze fruturakin egiten da patxarana? Matxakana. Bai, patxarana? Matxakana, basarana. Bai. Erantzun, bizkor, bizi. 380 esan behar dela, hori ere, segurtasunez eta azkar bota, denborarik ez baterek galtzeko, 30 segundo, minutu erdia, izmen irantzu, anima. Neskak, denpora, zeren arabero antolatzen da hiztegiko ordena? Alfabetu, Osondo? Guazen, denpora, zeri dio beldurra brontofobia duenak? Paso. Rumoia, zenbat forma bereizten ditu itanoak? 8. 2. Ze elementu dekoratibo dira Portugalgo eraikinen ezaugarri bereziak? Paso. Azulejoak, ligatzeko ze aplikaziok du ikurtzat sugarra? Tinder. Vale. Eta Tinderri eskerrak, geratu da denbora, norabidea aldatu ere bai, baina enekok eta initzek badakite, eta ondo jakin, sokatiran azken segundora arte, ezer ez dela irabazitzat ematen. Izmene, irantzu animo. Meganeskak, denpora, zenbat ustai ditu Joko Olimpikoetako logoak? 4. 5. Ze bokal ez agertzen Gatsby eleberrian? Paso. Zer itxia, zer erra, ez da erik agertzen eleberrian. Eta sokatira olimpikoa ikusi dugu bukaeran uzaiak ere aipatu direlako, baina denbora bukatzerako enekok eta initzek 215 puntu, Izmenek eta irantzuk 145. Oso ondo! Bueno, Izmen irantzu, oso sarrero nama ilusten, Bai. Izmen, kimika ikasten? Bai. Zabiltz, kasetaritzazu? Bai. Erto. Milusten ze moduz, lehenengo egune? Super ondo. Bai, Aupa, zorakeria neska. apur bat izan da, bai, bueno. Erto, urrengoan ikusiko gara. Hau da, sokatira ikusi berri duguna. Hau da, giroa daukaguna platoan besteak beste Bilboko Urretxindorra ikastolako Gaztei esker. Hau batzuek! Mundial. Ondo. Eta giroa enekok eta initzek ere jarri dutena. Zau izan da erakustaldi bat, sokatiran, eta jendea begira.
Ze adrenalina bukaera dazte. Tentsioa. Azkeneko momentu arte. Bai, ez delako jakiten. Baina gaur bai, iritsi zarete, 215 puntu pilatuta gainera. Denera, ja irabazia dituzu beraz, 378 euro. Eta bada zerbait, baina gehiago ere izan liteke. Eta horren bilak aur zakuan jokoan ditugu. 13.776 euro! 13.776 euro, bertxotan hasteko moduen gauz. Bertxo zale, eneko initze? Bueno, zuara gehiago. Zuara ekarri bar genuen hortako. Etxeien egongo da. Gure gehiago. Ikusten ia gertatzen da, ondoak izuen moduan, abenduaren 18an izango da, bertsolari txapelketa nagusiaren finalaren egun handia, Iruñean izango da, Nafarroarenan izango da, bertara joateko oso zail, bestak beste, txartelaketa dagoeneko salduta daudelako, Euskal Telebistaren bidez egin beharko duzu jarraipena, bertan egongo gara, ez dakizu ze emozio izaten dugun lehenengo momentutik, horrekin egingo dugu jolas, ea sortea dauen, zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak, 6 final, 5 final, 4 final. Eta asmatu beharrekoa, zenbat aldiz iritsi dira bertsolari txapelketa nagusiko finalera ondoren agertuko diren bertsolari hauek. Bai? Eneko initzen? Bai. Ea zazpikoa osatzen dugun? Unai Iturriaga. Hau aspaldikoa da. Bai, baino lehen askotan nahi atzezan. Bai, ez dakit. 4-5, ze jarriko dugu. 6 enuke jarriko nik. 4 jarriko dugu, azkenekon ez dut ustean zanik. 4 jarriko dugu. Bale, 4 jarriko dugu. Unai Iturriaga bertsolari Durangarrak 4 aldiz. Lortu diristea, bertsolari txapelketa nagusiko finalera, ea hurrengoak. Jon Maiak. Nire nik 4 edo 5 jarriko nuke. Bai, 6 enuke jarriko nik. 4 jarriko dugu? Bai. Venga, 4. 4. Jon Maia. Hurrengoa, Sustraiko Lina. Zenbat finaletara iristea lortu du? Sustrai asko. Gehiago 5 jarriko nuke. Bai. Bai? Venga, 5. 5 sustrairentzat. Amets Arzalluz. Metxe, bai. 5 bai. Bai, hain zarra alda. Azkeneko izan zan, 2017. Ez? Bai, nik ala esango nuke. Bai? Bai, 4 urtero. 4 edo 5. Non sartuko dugu? 4 jarriko dugu. Zuk esan. Zuk esan, enitze. Venga, Nik sustrai baino gutxigotan ez nuke jarriko. Venga, ba 5. Maialen Lujanbio. Hau igual... Irabaziulako ez du esan nahi gehiotan egondanik. Ez, baina oikoa ez alda izaten. Bai. Finaletan da. Bai. Venga, 6. Venga. 5. 6 asko da baina. Bai, 5. Venga, 5. 5 final Maialenentzat. Igor Elortza. Jasko, batzu dare, finaletan azkenak egitzeien eta zinok ez Ja, dago batzen. baina parte Baina igual hartu bai. dare edizio oro finalen. 4 jarriko dugu, bale? Venga, Bai? bai. Ez dakik gust. Azkena. Aitor Mendiluze. Aitorrea askotan, baina... Ni 5 lau jarriko nuke. Bai, 6. Igual, una iturria jarri beharken no. Baina, bueno, 5 lau. 4 jarriko dugu. Venga, Bai? bai. Zemozko bidea egin dugun. Ba, ez dakit. Ezagunak bai, Bai. Zagunek bai, denak baino. egia dabe bai. Danontzat ariketa, ikusten ditugu, baina 4 final, 5 final, 6 final. 6 final ez diozu inori jarri. Eske urte asko iritsi zaizkigu, oan dude aukete, Igual, sartzezko da igual una iturria sartuko nun, baina ez dakit. Igual asmatu da isili gehitzea, hobea dut baina. Ikustezagun,
ze gertatu den, diru asko miluzeko zakuan, Jon Maiarekin hasiko gara, lau final jarri dizkio zuen? Ez dakiko. Bai, zuzena da. 87an, iritsi zen lehen aldiz bertsolari txapelketa nagusiko finalera. Eta azkena, 2009an jokatu zuen. Ez dakit laguntza aldera edo, esaten zuelako enekok, azkena 2017an izan zen, 5 urte pandemia tartean izan dalako, 4 urterik behin izaten da, baina 5 urte da. Txapelketa nagusitik, sustraiko lina, ohikoa finaletan, azken aldian, 5. Bai, 2001etik ona, ospatu diren final guztietan izan da bera. Aurreko finalean izan zen, aurtengoan parte hartzeari uko eginda hor beste leku bat geratuko da. Final aurrekoetan, bestak beste Igorre Lortzak ez duelako parte hartu. Aurtengoan, 4 final ditu bertsolari Durangarrak. Oso ondo. Ondo, lehen finala, 2001ekoa izan zen, Lujanbio Mendiluzu eta Kolinarekin batera iritsi da. Beste guztietara. Zalantzak egin ditugu bestak beste Unai Iturriagarekin. Bai. Da jartzekotan 6 berari, esan didazue gainera, eta 4an daukagu. Ia asmatzen dugun, 4 asmatuta trukakiarekin beste aldaketa bat egiteko aukera egongo litzatekelako. 4 final Unai Iturriagak. Ez! 6 Unai eta Maialenek. 6. Ametxek 4 eta Aitor Mendiluzek 5. Eta izue gaur txapelik ez, baina finalista izateko aukera izan duz eta ez da gutxieneko eta initze bikain. 378 euro ere pilatuta dituguta. Dotore ari zarete, utzi horri! Eta jarrai dezala berben dantza honek euskal